Bueno, aurreko urtien da urten modu desberdinen bizi iziot, apur bat aurreko urtien enitzelako ibili antolatzen eta urten bai. Eta, bueno, antolatzen ez zibiltzekeran edo, Herri Unibertsitatea azkenin 3 egun horretako jasotako eta sortutako eduki edo jakintza hori izan ditzako Herri Unibertsitatea, eta, bueno, gauza barri bat eta itzela. Eta bai iruditzaiatela, esaten eban, zelako kapazidadi edo gaitasune daukon ikasle mugimenduek olako gauza handi bat sortzeko 3 egunetako eganera, potentie dana, eta iruditzaiaten hori lanerako gaitasun badauela. Igual lehenengo urtetan jakin minakin ez, gu bentsatzen lekutan nolakoi ez genuen antolatzen, eta hona iritsita zerbait berria irikuztegun, lehenengo urteko entzat zerbait berria da, eta jakin minan biakin. Eta, azken urte hauetan antolaketan eta ibili ganez, antolaketak eskatzen duen tentsio hori eukideu etengabe guan. Hori realizatu ondoren, ni uste oso guztua eta oso gure sentitzen lan proiektua danez, oso guztua. Bueno, nik 2 urteko ibilbide bakarrik dauket, baina usteot sortu zanetik oindala 5 urte, justo genera lehioan sortu zan. Bai lortu dabela ikaslien inguruen referentzialtasun handi bat, eta hasi dala bere frutuek emoten, Herri Unizen filosofize bere frutuek emoten hasi dala, bai eskola kolektiboen edo talde kritikoen sorreriaz, eta bai gaitasun bat masak mobitzeko eta lortu dala. Alan dabe, etorkizunera begirako erronkak eta argi euki bihauz, jarraitzu bihau ikaslien eremu zabalau batera heltzen, eta astu barik zein dan filosofize edo zetan gabizen, badala azkanin sistemien mesedetara dauen unibertsitate eredu honek emotezkun eduki hori edo jakintza horreri, disiplina desberdinetatik kritika bat eitzi eta herrizen mesedetara egongo da jakintza bat eraikitzea. Nik uste hasiera baten sortu zela idea abstraktu bat bezala ez, ikasle mugimenduak sentitzezun edo bazekan behar bat espazio propio bat eukitzena, bere unibertsitateak eskaintzen ez dituen eta ikasle mugimenduak landura dituen eduki propio bat garatzeko. Eta, urteak aurreratzen dela, Herri Unibertsitatea eta eskola kolektiboak orokorrean filosofiak bihurtu da ez. Eta orduan Herri Unibertsitatea erakuslei honena guk erakusteko ikasle mugimenduak badakala gaitasuna etengabe eraikitzen ibiltzeko, eta gaina eraikitak hori materializatzeko 3 egunez baldin bada ere Herri Unibertsitatean bitartez, eta hortaz langile klasean beharrai erantzungo dien hezkuntza sistema baten etengabeko eraikuntzan ibiltzeko. Joan den urtetan jaso gana Herri Unibertsitateak kanpotik igual itzaldi usual batzuk izango ziala. Pixkat unibertsitatean ematen ez dian edukitatik kanpo edo beste eduki edo ezagutza bat albituko jaten itzaldi eta tailer batzuk. Gaur egun jaso duana da azken finean unibertsitatean ematen duten hezkuntza mota, beste mota bat ematen dutela ez dela unibertsitatean ematen duten berdina. Azken finean eduki ezberdinak ematen dituztela eta gure intereseko edukiak. Eta joan den urtean sanualitzen nintzen, saiatzen nintzen Herri Unibertsitate nazionaletik, nola jendeak defendauzun hori teiatura igoz eta pixkat ikusia Herri Unibertsitateak berez ikaslongan eta daukan garrantzia, eta pixkat hori garatzea edo. Espero dudana da nire gai edo eduki horietaz formakuntza gehiago izatea. Azken finean unibertsitateak ematen ez dizkian aukerak aprobetxatzea, eta gero baita ere espero dudana da
honekin hezkuntza lehiakorra ez den beste hezkuntza mota bat jasotzea, eta azken finean merkatura bideratua ez dagoen hezkuntza honetan gozatzea edo aberastea. Pixkat igual ulertuz unibertsitateak gaurrengo gizartean eta sisteman betetzuen erreprodukzio lanean edo, ikasle horiei gehien bat beste produkzio teoriko bat albituko duen ezagutza bat ematea eta ikasleen arteko elkartasuna indartzea.